Ondo lagundu du eguraldiak, plazak eta txosnak barra urtero legez, koloreak, usainak eta zaporeak dira protagonista Gernikan. Gehiago, denporik asko laguntzen dute, gehiago, bai. Lehenengo aldia da, etortzen garela, oso gustora, kriston giroa. Urrikoak markak hautsi nahi ditu beti, aurten 306 salmenta postu daude eta ondo prestatu dira denak. Abartuak eta 1 kilo, eta gero bokadilloak 200 inguru. Udazkeneko genero, hasitxe, bueno, etxin da bena dana, beka. Euskal Herria osotik iritsetako bisitariak daude. Erromokoak gara. Lekitxotik etortzen gara. Biharrin beti jai hartzen zuten, aprobeta espezialtxu, Michelin izarrak ere izan dira urriko azken astelenean, sukaldari ospetsuak epaimai. Urtetik urtera asko hobeto. Antza denez hartu dutzi hartzainepe bai, kriston meritu eta puntu egazta hona iteko. Eta jendea gainera xoxak gastatzeko gogoz. Gaztaia proba, erosi, txakoloina proba, erosi. Goxin flokosa barrazi badabe oin politxe guztien da. Gaur lan egiteko eguna da askorentzat, ospakizunetarako festa besteentzat. Dalu, jan, da horako xe. Formal, ama formalago horra. Indarrak hartu dituzte denek eguna luze joango baita, arratsaldean ekitali gehiago izango dira Gernikan, pilota jaialdiak eta jaigiroa non nahi.